Txikitatik hasten gara nor garen deskubritzen. Nola mugitzen garen, zer gustatzen zaigun, zerk sentiarazten gaituen libre. Batzuek baloi baten atzetik korrika egiten dugunean aurkitzen dugu hori. Ez da soilik joko bat. Adierazteko modu bat da. Gai garela sentitzeko modu bat. Futbolak golak baino gehiago ematen digu. Konfiantza ematen digu, adiskidetasuna, errespetua. Hemen ez dugu soilik irabazteko jokatzen. Ikasteko jokatzen dugu, erortzeko eta elkarrekin berriro altxatzeko. Jokatzen dugu lehiatzeko indarkeriarik gabe, ahalegintzeko inor humiliatu gabe, ospatzeko inor baztertu gabe. Futbola beste zerbait izan daitekeelako, espazio segurua izan daiteke, balioak izan daitezke, berdintasuna izan daiteke, etorkizuna izan daiteke. Futbola humanizatzea kiroltasunez jokatzea da. Ulertzea garrantzitsuena ez dela soilik markagailua, baizik eta bertara nola iristen garen. Hau ez da kirola bakarrik. Haztea da, sinestea da, eta zurekin sinesten duen komunitate bat eraikitzea da. Gu belaunaldi berri bat gara, eta jokoaren arauak aldatzera gatoz.